Gure egonezinen egongela. Hau, bakaixo, ongi etorri Jokonaren laugarren denboraldira, azten ari gara, bigarren kapitulua martxan da, eta mentxe ditut, beti prest, Lorenekan ebilela beitia, kaixo? Apa, Inoa. Hola, eta hola, Salvador. Kaixo, Inoa. Gaur zuen alderik extravagantena aterako duzue? Auskalo. Gure gonbidatuaren pare egon behar dugu, ze hortxe daukegoia eserita ezin mugitu. Royal Flamboyance! Kaixo, kaixo. Ongi etorri. Mi asker. Lehenik eta behin eskerrik asko zuen txoko honetara gonbidatzeagatik. Zuri etortzeagatik. Plazer handia da. Baita niretzatene. Zure lehen agerraldia da gainera. Bada. Gertatzen ari da. Gertatzen ari da, eta hemen Jokonan gertatzen Primitian ari da. Jokona. Bueno, lehen off the record galdetu dutzugu, Beñat, Royal nola dituko dizugu? Niri pertsonalki berdin zait. Baina nik ustea proposena dela galdetzea. Azkenean horra errespetatu ditugu zu bestearen aukera, eta ezagutu dut jendea, nahiago duela, drag moduan dagoenean, jantzita dagoenean, nahiago duela, bere drag izena erabili, Vale. eta beste batzuei berdin zaien. Nire kasua da, niri berdin zait. Vale, Bai. orduan Beñat edo Royal Flamboyance. Bueno, Royal esan da nahikoa da, Bai. ez? Abizena ber? Zer? Royal Flamboyance. Ahotxe. Zer esan nahi du, flamboyance? Ingelesez da izena eta gorroto dut. Hau onartu barraukat, izena ja gorroto dut, jendeari etzaiolako gustatzen, Nik pentsatu nuenen, esan nuen, ostra, kriston izena, bueno, ja ikusten dut, neoi argiekin izena, eta jendeari esaten denak edatzen dira horla seita, eta txistea, non, jendeak espero du izen barregarri bat, hola, jendeak izen barregarri bat espero du, eta Royal Flamboyance esate dut, eta Royal, hoixe, reina kutsua duena, eta Flamboyance da, extravagantzia, ingelesez, eta hoi jarri nuen. Extravagante etorri zara. Pur bat ez da. Pixkat bai, azaldu pixkat zure luka. Azaldu luka, lehena bitzi, eskerrik asko nire ama, Isabel Etxeberria, berak hau egin du. Berak egiten dizkit jantzi guztiak, berari eman behar dizkiot eskerrak beti. Eta, bueno, inspirazio hartu genuen, Tilda Swinton aktorea ezagutzen duzue? Bai. Bera, Tilda Swinton oso pertsona androginoa. Niretzako zen Narnia pelikula ikusi duzue? Bai. Txikita Narnia, bera zen elurrezko erregina. Bai, Hoi da, bai. Narnia pelikula, erregina hori, Peter Printzea. Hori, behitu ez dut ikusi. Bai, nire... Eta hori da aktoresa dimezune. Tilda Swinton, bai. hori da, jo, Eta brutal. berak oso aurpegi androginoa dauka, eta asko miresten dut aktore bezala, baina baita ere, gero bere fisikoa nola jakinduen erabiltzen bai aktore lanetan, eta baita modan ere zehozer egin duenean. Eta hasi nintzen bere irudiak bilatzen, eta hor topatu nuen oso look interesgarri bat, eta esan nuen, hoixe hartuko dut, jatorrian. Beti hoi hartu amari eman, eta gero beak nahi duena egiten du. Hoi oso ondo errespetatu behar dut, egin da, askatasun hori. Baina, bai, mi esker. Nik ikusi dut Tilda Swintonen luka, eta antza dauke. Nire Jarriko dugu makiajea Instagramen, baino hobetu, ziur. Jarriko dugu. Baitzea, gero jendeak ikusi dut. AliExpress, eta... Hau da AliExpress, bai. Bueno, Royal, gaur gure irakaslea izango zara. Bueno, Masterclass bat emateraz datoz. eskola publikoa. Eskola. Hau da. Hau da gure eskola publiko. Hau da. Gaur hitz egin nahi dugulako zurekin queer teoriari buruz, drag munduari buruz ere, baina queer teoriari buruz, queer munduari buruz, lehen da bizi, zer da queer? Azeitz potoloa, Bai. ezta? Gainera hain ingelesa izanik ere beti gabiltzan goitzak ona ekartzen eta xeratzen gara itzultzen edo gutxienez esanaia bilatzen. Queer hitzak berez baditu esanai ezberdin batzuk. Nik bi galinduko nituzke. Naiz eta biak sartzen diren LGBT taldearen mundu horretan, batzuek erabiltzen dute aterki bezala, bertako letra guztiak biltzeko. Saski batean biltzen dituzte, LGBT letra guztiak, eta orduan dene izen bat ematearren queer hitza erabiltzen dute. Baino beste batzuek erabiltzen dute haien nortasuna definitzeko. Ez, berri hori hartzen baitu LGBTQ, hortxe topatzen dugu, hori da Q, queer. Eta erabiltzen dute queer, eta nik ere erabiltzen dut, nire burua definitzeko, benetan definitu gabe. Hau da, zehatza ez den zehozer hartzen dut, ze ez dut esaten homosexuala naizenik, edota bisexuala ez, hitz hori erabiltzen dut esateko, badakit zer ez naizen, Vale. eta zer naizen, ez dut. Benetan, nik gutxienez jakin nahi. Oh. Eta orduan, hortxe, queer erabiltzen Definizio dut. zehatzik gabe, baina normatik kanpo. Normatik kanpo. Bai, Beti. Beti.
Zuek queer bestela zuek hartzen duzu zuen burua edo erabiltzen duzu queerritza zuen egunerokoan edo? Ba, nik ez eta argi izan, ze batzutan iruditu zait, kolektiboko kide bezala, bai erabili, bai entzun dudala erabilera hori, eta bai erabili nezakela, baina baita sentitu naiz hor ere pixkat impostora, iguale itxura normatibo bat eukitzeagatik, eta agian, ezakit, queer kasuan ere badauden mailak edo kategoriak edo horrela definitu daiteke, baina agian badagola jende bat askoz violentzia bortitzagoak jasaten dituena, hain normatiboa ez izateagatik, eta egia da, boladaka, mundu anglosajoian bai gehiago entzun dudala queer izena, eta bai zakurren parteago batzutan ikusietela nire burua, eta bestetan kanpo. Baina hori justo komentatu nizuen Samantha Hudsoni egin zioten elkarrezketa bat entzun nuela duela gutxi, eta berak esaten zuela, berak ikusten zuela sistemari edo normatibitateari aurre egiteko tresna bezala edo hortik ateratzeko edo konbatitzeko kolektibo bezala. Bai, eta genero konstrukzio hori apurtzeko bada, genero identitatea ez talako, osea, sozietateak sortu dauen zeuser izen da hori apurtzeko bai, nik holan ikusten dut bai, ez dakite hori beste... Bai, erabat ados nago, eta egia da presio bat badagoela, ez talde barruan, zure burua identifikatzeko garaian hartze dituzu parametro batzuk, askotan oso normatiboak direnak, naiz eta queer garen eta ez normatiboak izan, guk ere normatibotasuna eraikitzen dugu, guk gainerako eskatzen dizkiegun ezaugarri horiekin, orduan zuk esaten duzun bezala, ez? Askotan ikusten ditugu pertsona batzuk, bai hartzen dituztela erabaki estetiko batzuk, oso ausartak direnak esango dugu normatibotasunetik ateratzen direlako, eta ausartak zergatik erasotuak direlako hein handi batean, eta haiek ja erabakitzen dute estetikoki ere, esatea ni olakoa naiz, eta ea zer datorren, ezta? Baina nire kasuan adibidez, nire Instagramean sartzen bazarete ikusiko duzue jazteko eran eta oso normatiboa naizela, baina normatibo esan dut, heteronormatibo, edo gutxienez gure queer mundutik kanpo dago normatibotasun horretan. Eta ala ere nire burua queer bezala identifikatzen dut. Presio horrek ez dakit ze punturaino laguntzen digun, baina egia da zailtzen duela asko, ez? Gure burua nola definitu. Eta, nire partez gutxienez esango nuke queer izateak izan behar duela nolabait askatasun hori zuk ere erabakitzeko haizu. Nire burua queer bezala identifikatuko dut, eta ez ditut jarraituko beste arau batzuk, ez dut normatibotasun bat eraikiko gure mundu ez normatibo honetan. Ez dela kontra esan izango litzake. Horixe, bai. Eta gainera ere zilegi dela, askotan... ez gera gure artean ere ados jartzen, baina ere zilegi dela batzutan bizi nahi izatea gatazkari gabe edo beldurri gabe kalean paliza bat joko ote dizuten, eta batzutan horren beldurrez edo dena delakoagatik, zilegi dela eta permititu behar diogula gure buruari ere ateratzen zaigun bezala edo jartzea naiz eta jakin horren atzean beste gauza batzuk daudela. Gero konpensatzeko, horrelako lukazoa jatzen badezu. Horregia da. Queer mundua lantzeko erabiltzen da queer teoria. Zer da queer teoria? Askotan ere queer kultura salatzeko ere aipatu egiten da. Queer teoriak dio eta queer teoriak dio, eta azkenean ari gara mundu abstraktu bati buruz hitz egiten. Queer teoriak existitzen da? Noski, badagoa lan akademiko bat, sortzen dela, 60, 80 hamarkadan, non hasten diren, queer munduaz teorizatzen. Hori oso filosofia zaila da, zeratik askotan mundu abstraktua saiatzen garelako forma bihurtzen, ez? Badaude gauza batzuk, berez hitz egin daitezkenak ere, naiz eta abstraktua dela esanez, ze egiten dugu, idatzi, nola aipatu dugun queer izateak baduela beste estetika bat, estetika hau nola zigortua den munduan, eta gauza hauetaz hitz egiten da eta idatzi egiten da baita ere mundu akademikoan. Mundu
akademikoak ere badu privilegio bat, ez? Eta beti esaten dugu gaude klase maila basuei buruz hitz egiten, baino eremu altuago batean mundu akademikoan eta erabiltzen ditugu askotan hizkuntz batzuk, gerora kaleetan ez ditugunak erabiltzen eta ez ditugunak ulertzen, baina hala ere lan oso interesgarria da queer teoria eta hortxe ikasten dituzte, bai edo idazten dituzte, gure jarrerak, gure izateko moduak, gure identitateak nola aldatzen den, letrak zer esan nahi duten, letra hauek zer esan nahi duten, eta nola aldatzen urteetan zehar, baita zenolako violentzia jasaten dugun, eta horixe. Badegu zer libururen bat, teoriaren bat gustoko dozuna, idazleren bat, oso erreferente dozuna? Egia da badagoela Jack Halberstam, Judith Butler, ez, askotan. Ezagunena, kaso bai ziurrenik. Orain dela gutxik Holly Lewisen lan bat irakurri nuen, non berak saiatzen da, bai feminismo hartzen, bai queer teoria hartzen, eta baita marxismoa ere hartzen. Eta berak defenditzen du, adibidez, iraultza bat lortzeko, bai eremu guztietan, bai sexu eremuan, identitate eremuan eta abar, denak bateratu egin behar direla, beste etorkizun bat irudikatzeko, eta etorkizun horren funtsan badagoela kultura edo klase ekonomikoaren aldaketa bat. Hau da, feminismoak bere kabuz ez duela inoiz bere helburu nagusien lortuko, ez queer teoriak ere, ez da arraza taldeak ere, ez dute lortuko inoiz ere, ez badira banatzen, barkatu ez badira batzen, helburu kultural eta ekonomiko batu batekin, ez? Kolektibotasuna, beraz? Kolektibotasuna, solidaritate hitza erabiltzen du berak. Bale. Bai. Zineman ere ikusten die, ez? Zuke gainera ondo ezagutzen duzun esparrua da zinema. Zelan lantzen da, queer teoria? Pelikuletan non ikusi, noiz izan geik film hau queer film bat da? Esango du, analizatzeko bi era daudela, lehen aipatu bezala. Izan daiteke, bai edukia bera queerra delako, zeratik sexualitatea zari garelako, nortasuna zari garelako, baina baita ere, formari erreparatuz gero, pelikula nola dagoen eginda, horre esan daiteke pelikula bat queerra dela, forma ez normatiboak erabiltzen baditu. Hau da, komertzialak ez diren egiturak, edota normalean badakigu pelikula bat desberdina dela, aspertzen gaituenean. Askotan ikusten badugu, pelikula bat oso geldoa dena, edota utsunerik gabekoa, ikusten dugu une oro zer ari den gertatzen, ez? Eta pertsona bat eseritea ikusten dugu, eta zer ari da gertatzen, ez? Eta ja behar dugu zeo zer gertatzea. Kaso adibidez, Retrato de la mujer en llamas, ez? A Portrait of Lady on Fire. Hoi ere oso geldoa da, oso historia geldoa da. Queerra edukiagatik, bai, bi emakumeen arteko maitasun horregatik, baino baita ere, queer formagatik, nola dagoen kontatua, geldotasunez, isiltasunak, ez, nabarmentzen ditu, eta guk orokorrean horrako gauzak ez ditugu ikusten, eta askotan behar dugu ja zer gertatzen ari. Pelikuloia da, Bai, ez da? Nire favorito honetakoa bentxe. Nik ikusi barik duket. Ikusiko dut. Azken aldian pelikula asko, ez dakit 20.000 especies d'abejas, akordatu naz. Bai. Badauke, ez? Las chicas están bien ere, ez dakit ikusita gaukazuen, horrere formari erreparatzen badiogu, azkenean da fikzio bat, baino adibidez aktoreek haiek egiten dute haien burua interpretatu. Hau da, ni beinat naiz, eta nien pertsonaia beinat da. Oso zaila da. Bai, ez da? Bai, eta oso ondo iten daue. Eta oso ondo iten dute, bai, pelikula oso polita da, eta ikusten da horretik ere elkarrezketa batzuk eduki dituztela, eta gero saiatzen dira fikzio horretan, elkarrezketa horiek edukitzen, eta ikusten duzu metazinema horretan egiteko eraia queerra da, berez. Ez delako guk normalean ikusten ditugun pelikula horiek. Beraz, kontatzen dana eta forma, nola egiten da. Nola kontatu. Queer teoriare denbora ulertzeko modu bat be omen da, zer da queer denbora? Niri buruak egin zoztan nola, lertu infaten. Hori entzundakoan. Nik gaur, zuke gidoia pasartez noen entzuna uñoz bezala. Eta beinatek pasatako gidoia da gainera, ortestu interesgarria da. Ez dakit zuen kasua izan den, adibidez aipatu duzu, LGBT taldekidea zarela. Ez dakitzuk nera bezaroa nola bizi izan zenuen? Bai, nik ere irakurri nuen testu hau eta bai sentitu nuen
ba hori, gainera noiz baitu gala aipatu dugu lapurtutako denbora edo gure espresioa libreki edo orientazio sexuala libreki bizitu izan ez genuen momentu hori edo oso horrekin bai empatizatu nuela. Bai, izango litzateke adibidez, queer denboraren adibide bat, askotan, zuk esan duzun bezala, sufritzen dugu, hau beti orokortzen da, orokortzen ari naiz, baino pertsona cis heterosexualek askotan, nera bezaro hori normal bizi dute, hau da, 12 urte, hasten dira hormonak, eta maite mintzen, eta bar, eta beste batzuk, adibidez, LGBT taldeko kidek, ematen dugu denbora hori gure nortasunari buruz pentsatzen. Askotan gainera beste batzuek esaten dutelako, marikoia zara edo, eta bestea zara. Eta zuk ja zeure burua definitu horretik besteek ja definitu dute. Eta orduan denbora hori erabiltzen duzu, nerabezaro hori erabiltzen duzu, esateko, nor naiz ni? Ez? Eta askotan nor naiz ni, badoa lotuta norenganako erakarpen sexual sentitzen dudan, nortaz maite mintzen naizen, ez? Dena hori lotuta dagoenez, guk beranduago hasten dugu orokorrean nerabezaro hori. Eta ja, nerabezaro hori ezberdina denez, norbati botasunetik ateratzen denez, ja, queer denboran sartzen gara. Edota beste adibide oso polit bat da, Jack Halberstam teorilariak deskribitzen du trans pertsonen kasua adibidez, ez? Berak esaten du, haiek beste queer denbora bat bizi dutela, jaiotzen direlako, behingoz, haien nortasuna, bai, eremu pribatuan eta publikoan ja onartua denean, ez? Beragatik eta besteengatik, eta orduan jaiotzen dira haiek, ez? Eta kaso nik 26 urte dauzkat, baino imagina transpertsona naizela, eta ja azkenean lortu dudala, ez? Nire nortasun horretan bizitzen hastea orain dela pare bat urte. Queer denboraren ulermen horrekin esango nuke adibidez nik 2 urte dauzkadala. No? Ikaragarri eruditzat oso, bueno, esanguratsua, ez? Bir jaiotzen moduko badelako, edo queer denbora bintzat, 2 urte besterik ez dituzu, ez? Eta bueno, norbanak bai be, omenaldi moduko batitia bai da, ez? Edo zureganako maitasun hori adieraztia, queer denboran bitartez, iruditzen jat, ez? Bai, hori da zure... Onartzea, edo aitortzea, zure parametro propiok erabiltzea, zuk erabakitzea nola neurtu, zuk hemen lurronetan igarotzen duzun denbora hori. Royal, zure hitzetan irakurriko dut, bale? Hau, sistema kapitalistaren oinarri eraso egiten dion denbora da, lanik ez, umerik ez, arrakastarik ez. Hori ere queer denbora da. Hori ere queer denbora da. Gogoratu, ez du zertan egon behar lotuta zure nortasunari. Zu ere izan zaitezke gizon cis heterosexual bat, adibidez, eta queer denbora bat bizi zergatik. Kapitalismoaren aurka doan denbora batean zabiltzalako, adibidez, langabezien zaudenean. Ez zara produktiboa sistemarentzako. Ez? Eta zuk zer egin behar duzu, lan egin behar duzu, sistemak eskatzen dizu lan egitea. Eta zu ez zarenean lan egiten ari, orduan ja ez zara eskatzen dizutena. Ez? Edota mozkortuta igarotzen duzun denbora hori, baita ere, ez zarelako produktibo izaten ari, edota umerik ez edukitzea erabakitzen baduzu ere, hor aurka egiten diozu, ez da? Eta umerik gabeko denbora horri, queer denbora ditu aldi ezaiokegu. Bai. Zuek, Olatz, Lore, hau guztia entzunda, ez dakit, zuek... Nik flipatu dut, benetan endit buruakola, eta imaginatu dut horrela, zuk esan dezun gizon hau langabezian dagoela, eta pentsatu dut igual, berak ere ez luke identifikatuko bere burua queer barruan, eta litzaioke gustatuko segun hori. Ziurrenik ez. Sistematik kanpo dagoen oro da queer, edo gehiegi esatea da? Esan gut gehiegi esatea dela, zen beti ari gara orokortzen, ez? Eta lehen aipatu ze arrisko daukan orokortze horrek. Azkenean joan beharko ginateke kasu konkretu bakoitzera, gauza horien buruz hitz egiteko. Kolektibotasuna ere aipatu duzu, eta kolektibotasuna edo familiaren kontzeptua oso garrantzitsua da baita drag munduarentzat ere, ez? Zuk, badakit, askotan aipatu zula etxearen kontzeptu hori, drag munduan oso ohikoa dana etxearen kontzeptua, zer da hori?
Ba, hor ikusten dugu beste mundu ulertzeko beste behin ere ikuspegi queer bat. Nik uste hau dela sarritan ikusten dugun kasua, bai telesaietan, filmetan, edo gure inguruan entzundakoak etxen kontu hau. Ez nola 60, garren hamarkadetan batez ere ematen zen estatu batuetan, New Yorkeko auzoak dira ezagunenak, Harlem eta bar, pertsona latinoak batez ere, bai homosexualak, lesbianak, batez ere trans pertsonek pairatzen zituzten egoerengatik, etxetik alde egin beharra zuten. Orduan familia eredu normatibo hori, hau da, biologikoki gure familia den horretatik atera behar ziren, ies egiten zuten, eta bilatzen zuten babesa talde honen barruan, ez? Haien beste kideekin. Interesgarria da ikustea nola azkenean kopiatu egiten ditugun ereduak, naiz eta guk ere sortzen ditugun, azken finean ere hitz bera erabiltzen dugu, ez? Familia. Guk sortzen dugu familia hori, guk aukeratzen dugu familia hau, baino hala ere familia bihurtzen dugu, ez? Yeah. Eta horre ikusi beharko genuke, familia azken finean bada borroka jerarkiko bat, ez? Hor nor da nagusi, drag munduan beti izaten da ama, etxeko nagusia, eta gero umeak edukitzen ditu, ez? Eta alaxe izaten dira haien talentuetan oinarrituta, bol kultura horretan ikusten genituen, bai Vogue dela eta desfilatzeko orduan, nola lehiaketak izaten ziren beti bilatzen zituzten onenak. Une oro onenak, tokitera joan eta nor da onena, hau egiten, nor da onena, beste egiten, eta erreklutatu egiten zituzten. Eskotan ere romantizatzen dugu, eta esaten dugu ez, lotura afektiboak ziren. Gu lagunak gara, diskideak gara, eta orduan etxe bat sortzen dugu. Jerarkiak sortzen ziren bortan baita? Claro, jerarkiak sortzen ziren, eta batez ere lehiaketetarako egindako familiak zirelako. Orduan hor ere interesgarria izango litzateke afektibotasun hori ikuskatzea. Baina noski, ezagotu darik, hobea zela eredu hori, haien etxeetan ematen zena baino. Eta zuk edo Royal Flamboyantzek badu bere familia? Izan zuen, eduki zuen, baina oso errazo delako nik maite dut gaineakoak ere margotzea. Zuek nahi duzunean gonbidatuta zaudete, hartzen ditugu 12 ordu, hori abisatuta zaudete. Nik pazientzia gutxi dakate, egia esango dizut. Baita nik ere, eta ikusiko dutuzu, hainbate arazo daudela nire makiajen eta bar, ni bosta sola, baina ordu asko behar dira, baina ni prest, zoi egun batean ere dragez jantzeko eta margotzeko, eta denbora behar da, baina nik maite dut hori egitea. Eta ja norbait margotzen duzunean, automatikoki noski zure semedo alaba bihurtzen dira. Eta orduan horrela hasten naiz familia oso handia da. Baina gero ere ez gara lehiatzen, eta gero ez dugu ialkarri ikusten. Baina gustatuko lehitzedake familia handi bat edukitzea. Danok probatu beharko genuke drag itxura hartzea. Beti baietze erantzuten da, eta nik behingoagatik ezetze esango dut, bakoitzak nahi duena egin beharra dauka, eta drag izateko ere beharra duzu estenatoki baten gainean jartzeko, ez da beharrezkoa estenatoki gainean jartzen da, nire oso gutxi bilina ez estenatoki gainean, baina esan nahi dut, zeo zer eduki behar duzuela barruan, gutxienez, kreatibitate bat, sorkuntza maila bat, zeo zer barruan mugitzen zaituena, bai izan nahi duzulako akaso ezakit, aktore, artista berdin zaitez, edo musika egin ere nahi baduzu, zeo zer eduki behar duzu barruan, ze bestela ere, asper egin dago zaudetxean, eta margotzen bazara ziurrenik ere asper eginda jarraituko duzu, eta goibel, eta serio, beraz, ez da ere magia, eta batean zu margotuko zaitut eta batean sekulakoa izango zara, ez deneok ez dugu barruan ere drag izateko behar den hori. Eta zuk zer dekozu? Arazo asko eta terapia gutxi, hoitxe daukandik. Txikitatik egiten nuen antzerkia, baina hoi aipatu baino lotxa gutxi dauketzen zuk. Nahiago dut aipatzea, urtebetetzeetan zuek edukitzen atzen dute horrelako karaoke eta bar, txikiparketan eta kamelot eta alakoetan egoten zen karaoke eta musika eta... Nola zugunaz kameloten, baina ni urtebetetzean ez, baina bai, kamelot Bilbon, ez da? Bai, eta musika goten zenean eta dantzatzen atzen duten, edo nahiago zenuten izkutatu... Bai, eskontzatan eta bai. Dantzatu. Txikitan bai. Eskezakit, ez dut gogoratzen momentu hori, nik kamelot ez dut ezagutzen. Bueno, nik ez da, baina akorratzen... Txiki parka eta... Ja, ni horri biltzen nintzen, futbolean eta... Dantza gutxi.
dantza gutxi. Genero horrela beste aldetik irautzen. Hoxe, eta ni beste homosexual normatibo bat bezala, dantza egiten nuen. Eta orduan, gustatzen zitzaidan dantzatzea, baino ere gurasoek begiratzea. Gainerakoen gurasoek begiratzea. Haientzako egiten nuen dantza. Eta zer dantzatzen nuen? Shakira eta alakoak. Baino nik beti dantzatzen nuen gainerakoentzako. Gutxitan niretzako. Eta alakosea jarraitzen dut izaten adibidez umorearekin. Nik umorea egiten dudanean ez da nik barregarria sentitzeko, baizik eta besteari barre eragiteko. Eta orduan badaukat, ez? Bestearen ganako hori, bestea entretenitzeko behar hori, eta nik uste horrek bultzatu nahuela baita ere drag mundura, ez? Ze ondo. Ba, asko posten gara. Hementxe gauz irurok zuri begira, beste bi begi etorriko die, zuri begiratzera. Andrea Aramburu! Hala. Kaixo, Andrea. Gainat maite zaitxu. Baita nik ere zu. Interesgarria, superpozinao, Bai. Zeiztu nona, izu. Zuk uste? Eta egia da, esatezuna, zu oso eskuzabala zea, ni zure lagune naiz, eta askotan, osea, sentitzu izan dut nola saiatzen zean beti umoretik eta itxen guztie, ba, gure ongi izateako, eta iruditzen zaitu idala oso eskuzabala izatea. Jo, bi esker. Ze polita. Bai, enago ituta baina normalean superheitarra zara baita. Ja, bai, egia. Ez da zuen hitzak, baizik eta nola esaten ari zaren, ez da, hola. Bueno, aprobetxatu zatekan ez dialako asko ze gehiago gongo. Bai, mila esker. Bueno, etorri naiz proiektu baten ingurun hitzeitea beste behin, eta kasu honetan dokumental baten ingurun hitzeitan ator. Dokumental honen izena da Punkaren beste aldea. Eta honen protagonista da Jesusi Etxebarria. Hau da, 80 urteko tipa bat arrasatearra, kriston punketa dana eta musika irakaslea. Dokumental hau zuzendu du Perlata taldek, arrasateko taldek, eta hain zuzen Jesusi izan zen, haien irakaslea. Bueno, 80 urte ditu eta 70 urte bete arte onda musika irakasten. Osea, 50 urte eta piko, orduan da, erreferente bat. Oso ezaguna arrasaten, mundu guztiak ezagutzen dugu. Hoi da, eta guain, beak gizarten nindon lan hori aitortzaldea, Perlatakok erabaki due omenezko dokumental biografiko bat itxea. Ikusiko deu trailerren zatitxo bat? Venga, barrua. Hala. Mujer, esposa, madre, todo eso, pues no, nada de eso. Profesora, enseñando punk, o sea, bueno, rompiendo normalidades. Una adelantada a sus tiempos y a por chaile, vamos. Ampli, eta Andrea Gator erdixen eskorbuto talakoa joten, eta auténtica, bera bere osotasunean. Inoren menpe, bera. Con lo odiadas que eran las canciones punk, baina ella es, toma, no solo no esto, sino me las aprendo. Brenda. Bai. Oye, espera. Oye, va, estoy no me acuerdo. A ver. Baina hori? A ver, esto, a ver, guitarra eléctrica. Hoxe da Jesusi, osea, kriston kainera da, ikusten dugu horre trailerren punk, bueno, nik ez dakit nola esaten da, baina ulertzen dugu, ez da? Bai, punk esan zeike. Bai, punk edo punk. Punk, gurosun bezala. Pinky. Eta, kurioso eritxu zaizatekan Perlata taldek definitzen du euren buru edo euren taldea, queer punk talde bezala. Zergatik, saiatzen dielako une oro ezarritakotik ateratzen, sistematik, heteroarautik, ezken finen sistematik edo normatibotik ateratzen saiatzen die. Eta hori demostratzeko Jesusi horren parte izan danez baita ere, indue dokumental hau, eta iruditzen zait zoragarria dela, eta ni ikusteko gogoz nau, ez dakit estrenatuen edo ez, Hortxe utziko dugu. Baina lehen da bizi entzunen dugu. Perlatako taldekidek hain zuzen Ane Garai, Jaione Martinez eta Maialen Oleaga urren ez urren. Perlatak kolektiboki zuzenduta ekoitzi du dokumental hau. Lantalde teknikuan gehien bat emakume eta gorputz disidentiak izen gare holan erabakitza. Dokumentaleko protagonistak be emakumeak die.
uste dugu leku auki ez dugun espazio horrek danak gure behar ditugula, eta itzalpeko historia eta lanak argitara ekarri. Rekonozimendu batein eta hortik eraikitzen jarraitzu. Jesusi beti izen da apurtzailea. Bere akademisia izen zen espazio askatzaile bat guretzako, azkenean horra ginen, eta gaur egun perlata da espazio askatzaile hori guretzako, eta kuerpunka bera. Sarritxako araua gainetik kendu eta guztetan jakuna itzen dugulako bertan, ez? Asko disfrutau dugu berekin, eta asko disfrutetan dugu musika itzen, eta zentzu baten berai eskerre badaudana. Ze politxe. Ze politxa, zondo. Bai, naunea, bazterratatik edo bazterratan ondien pertsona, gumigimenduk izaerak edo dana lehen planoa ekartzeko, oso lotuta doa gaurko zuen gaiakin, eta hoxe, kulturrera gila almazea edo udaleko langile bat edo, ez dakit, gaztetxe bateko kide almazea, otxein, tipa hauei, dokumentala bertan emateko, eta guazen hau moitzea Euskal Herritik ez duelako gutxio merezi. Programatze guzti hortxe, abixua. Andrea, eskerrik asko. Bai, zuei. Muixo handi bat. Muixo lan potolo bat, Egazian, botako duzu, oso ondo. Beñat, Royal. Plazer handia. Bukatu balda? Bai, maitea. Dizugu. Bakarrizketa luze honen ostean. Zuei ere entzuteko gogoz. Nik uste beste ordutxo bat edo. Horrengoan etorri zuke galderak iten guri. Bat, bueno, kontuz, honek peligroa dauke. Arriskoa moket, bai. Arriskutsua da. Royal, eskerrik asko. Zuei, benetan, bihotz-bihotzez. Lorenekane, mila esker zuri baita. Eskerrik asko. Eta hola, Salvador, eskerrik asko. Zuri ere, Aino. Baina, Vitoria! Gorazu, Eskerrik asko zuei, hortxe goteagatik, eta datorren astean, ez bi aste barru egongo gara hemen. Ondo segi, agur. Agur.